Zoritxarrez berriro hemen batu behar izan garela, pasaden ostegunean Gasteizen, emakume bat 29 urtekoa bere bikoteak erail zuelako. Eta mugimendu feministatik ja bagaude naskatuta, aspertuta eta pentsatzen dugu hau gehiegi dela. Eta ez da bakarrik atara behar garela kalera baizik eta beste baliabide batzu jarri behar dituzte hau gertatu baino lehenago. Eta orain azkenengo bola da honetan errebindikatzen duguna gehien baten bada emakumeen bizitza. Eta errebindikatzen dugu erasorik ez erantzunik gabe eta baita ere gora borroka feminista pentsatzen dugulako feminismoak ez badu ondo hartzen eta jendeak ez badu barneratzen feminismoa zer den eta emakumeen parekadietasuna lortzea, ba, ezin izango dugula gauzak aldatu. Eta normalean hemen Portugaleten egiten duguna hau da, hilketa badagonean, gero agertzen bada prentsan, 24 ordu beroan dago beti hemen metroan, arratsaldeko 8:00 batzen gara. Eta batzen gara mundu martxako mugimenduen barruan. Eta egiten dugu gauza bera eta lelo berdina leku guztietan. Eta gutxi gora bera, zoritxarrez, berriro gaur hemen gaude. Espero dugu hemendik aurrera ez etortzea.